Bazen garai hartan, Milakazoro izeneko zelaian ehunzango bat, Pinpoz zuen izena. Egunik gehiena ispiluari begira pasatzen zuen, bere inguruko beste animaliak baino politagoa eta dotoreagoa egon nahi izaten zuen. Goizero honelako galderak egiten zizkion bere buruari. Zein kapela jantziko ote dut gaur nire buru eder honetan? Nolako oinetakoak aukeratuko ditut gaur nire hanka polit hauetarako? Eta zein gorbata jantziko dut gaur lepo lirain honetan? Gorria, loreduna, koadroduna. Eta honela jarraitzen zuen hizketan ispiluaren aurrean. Ai ama, ile hau ez dago bere lekuan belarriak estaltzen dizkit, banoa berriz orraztera. Nire begi eder hauek eguzkitik babesteko betaurreko polit batzuk aukeratu behar ditut. Alkandora honi botoi bat falta zaio, beste bat jantziko dut. Pinpoxek etxean bazituen gutxienez 2000 zapata pare, 7000 gorbata, 4000 galtza pare, 7000 alkandora, 9000 kapela, oso aberatsa zen, baina harroputza ere bai. Bere inguruko guztiak nazka-nazka eginda zeukan. Begira orain ere kapela berria jantzita dabil Pinpox harroputz hori. Esaten zion tximeletak erleari. Goizean zapata berri gorri-gorriekin ibili da eta bazkalondoren beste berri batzuekin azaldu da. Esaten zuen kakalardoak. Parean pasatzerakoan ez gaitu agurtu ere egiten. Zer uste du horrek bera dela Milakazorro jaun eta jabe ala? Bera gure aurrean pasatzen denean denok gora Pinpox esatea nahi ote du ba? Arro handiputza halakoa. Harroa bakarrik ez, gaizto samarra ere bazen Pinpox ehunzangoa. Bai, askotan, bere bezain dotore jantzita ez zebiltzanei burla egiten zien, marigorringo bati honela esan zion behin. Noiz garbitu behar duzu gorputzean dauzkazun tanto beltz zikin horiek? Eta han geratu zen marigorringo gajoa lore baten gainean negarrez. Beste behin bidea gurutzatzen ari zen zizare bati ere esan zion bakean utzi Pinpox harroak. Honela mintzatu zitzaion. Sartu lur azpian eta ez zaitez gehiago nire begien aurrean azaldu. Ez dago munduan zu baino itxusiagorik ezer. Beldurraren beldurrez hosto baten azpian ezkutatu zen zizarea. Hori ikusita Milakazoroko animalia guztiak zelaiaren erdi-erdian elkartu ziren, egin zituen bazterkeriengatik Pinpox ehunzango harroxkoa zigortzea erabaki zuten denen artean. Basoko maitagarriari deitu eta Milakazoroko zelaian Pinpoxekin zer gertatzen zen esan zioten. Pixka baten pentsatzen egon ondoren, honela esaten zuen maitagarriak. Pinpox, hain harroa izateagatik, gaiztakeriak egiteagatik eta besteak baino gehiago ez zarela konturatzeko eta hori merezi duzun zigorra. Iu, fiu, ufala, zure etxea eta gauzak zurrunbilo, zurrunbilo haizeak eraman ditzala. Maitagarria hori esan zuenean, indarrez jo zuen haizeak Pinpoxen etxea eta han joan zen airean ehunzangoaren gauza guztiak barruan zituela. Han joan ziren milaka eta milaka zapata, gorbata, alkandora, galtzak eta kapela. Eta gauza gehiago ere bai. Pinpox ezer gabe geratu zen. Soinean zeraman jantziarekin bakarrik, zapata berri-berriak oinetan, kapela dotorea buruan. Gorbata berde-berdea lepoan, sedazko alkandora berdexka, galtzontzilo berri-berriak. Etxerik gabe eta aldatzeko arroparik gabe geratu zen Pinpox. Handik egun batzuetara, soinean jantzita zeuzkan arropak zikindu egin zitzaizkion ehunzangoari. Gainera, gero eta gose handiagoa zeukan, gero eta zikinagoa zegoen. Ez zuen maite lehenengo ehunzango dotore, harro eta burlati hura zenik orain. Negar egiten zuen Pimpoxek, esaten zion bere buruari. Zer egin behar dut nik orain? Zer jantziko dut bihar? Gosea nago eta ez daukat jateko ezer. Milaka zoro zelaiako beste animaliekin pena hartu zuten Pinpox hala ikusita. Maitagarriari deitu zioten berriro eta honi ere, ikusi zuenean pena eman zion Pinpoxek. Hartu zuen orduan Maitagarria bere makilatxoa eta hitz magiko hauek esan zituen. Iu, iu, ufala, zure etxea eta gauzak zurrunbilo, zurrunbilo haizeak ekarri ditzala. Haize bolada indartsu batekin ekarri zituen berriro Pimpoxen etxea eta haren barruko gauzak. Handik aurrera lehen baino askoz zoriontsuagoa bizi izan zen ipuin honetako ehunzangoa. Inori ez zion burlarik egiten eta bere ingurukoei laguntzen saiatzen zen. Eta bere zapata, gorbata, galtza, alkandora, betaurreko eta kapelarik gehienak milaka zoro zelaiako ehunzangoen artean banatu zituen. Hala bazan eta ez bazan, sar dadila kalabazan eta atera dadila ekintzako plazara.